Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongitorria gaurko saiora. Otsaiak 13 dugu gaurko asteartea eta gaurkoan inauteri buruz hitz egingo dugu. Alde batetik Iruin herriko hotxetan Izaskun Artigas Iruinetik egon zen larun batean inauteriak grabatzen eta gero ikusiko ditugu, eta gero kiriketan ostiraleko giroa ere inauterien inguruan emitituko dugu. Beraz, gero gelditu gurekin ez joan. Elkarrizketak eta gero gaurkoan bi izango ditugu elkarrizketetan. Alde batetik Lorea Arburua etorriko da, Nafarroako Bertsozale Elkarteko eragilea da, eta orain abian dagoen beran hasitako bardoak bertsolaritza txapelketaren inguruan arituko da. Ondoren kirol kontuak izango ditugu mintzagai, Eki Konjil etorriko da, Hernanikoa da eta monoziklista. Berak kontatuko digu. Az gaitezen egunero egiten dugun moduan efemerideekin. Gaurko lehendabiziko efemeridea 1917 urtean gertatu zen Pariseko hotel batean. Matajari atxilotu zuten, espioi lanak egitea Alemaniarako agente bikoitza bezala lan egitea ere eta milaka soldaduen heriotza eragin izana leporatuz. Bigarren efemeridean 21. mendean gertatu zen 2008. urtean. Australian izan zen eta bertan egun horretan Kevin Rudd lehendakariak barkamen formal aurkeztu zien herrialdeko aborigenen ondorengoei. 1869. urtetik 1976. urtera arte gobernuak milaka umeen bahiketa egin zuen, ume aborigenen bahiketak izan ziren, eta esan bezala barkamena eskatu zien Ruddek. Hortik geroztik, maiatzaren 16an barkamenaren egun nazionala ospatzen da Australian. Egunero bezala azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Gaurko albisteekin hasteko Iruñeko gazteluaren arrastoa kontserbatu egingo direla ziurtatu du Joseba Asiron alkateak. Hezkuntzan Alfonso Carlosen errektoreak iragarri du irrati berri eskainiko dituela 2019-2020 eta ez du baztertu bi urte barru Nafarroako unibertsitate publikoak medikuntza eskaintzea. Nafarroako parlamentuak ez du onartu EAEko estatusa baldintzatzeko saiorik. UPNek eta PPek nahi dute Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako estatutu berriak Nafarroan ez aipatzea. Beraz, bozeramaile batzordeak baztertu egin du adierazpen proposamena. Eta Nafarroako parlamentuak jarraituz, parlamentuak berak onartu du PPek aurkeztutako adierazpen bat eta lehen azalpena pairatu duten enpresaburuei elkartasuna helarazteko. Diputatuen kongresuan itxoiteagatik barkamena eskatu du UPNeko Iñigo Aio. Joan dela astean argitara atera zen, algizela diputatuen artean utxegitek egiten zuena. Gazteei bideratutako etxebizitzak sortuko dituzte konpainiak aldeko eraikinean eta albisteekin. Bukatzeko euskarazko umore zikloa berriz ere gurean, irri zikloa Nafarroako Antzerki Eskola irriz beteko du asteazkenero hurrengo otsailaren 21ean hasi eta 6 astez. Ea zenolako berriak eta edukiak ditugun gaurko egunkarietako azaletan eta Diarioen Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, 7 gradu berriekin bi kurtsoetan Nafarroako Unibertsitate Publikoak bere berrikuntza akademikorik handiena izaten ari du. Azaleko argazkian Gazteluko plazan aurkitutako Erdi Aroko ondareak erakusten dira. Azpian titular hau dago: Enparantzari izena ematen dion gaztelua. Agertutako eraikina gazteluaren zati bat da eta. Diarioen Notizias egunkarian. Letra lodiz, lerroburu nagusian, Granadosek Agirre eta Zifuentes inplikatzen ditu PPren legez kanpoko finantzazioan. Azaleko argazkian Gaztelu enparantzan agertutako Erdi Aroko eraikina ikusten da. Izenburua hurrengoa da:
Iruñeak eta Bianako printzeak gazteluaren ondareak mantendu nahi dituzte. Gara egunkariko azalean, lerroburu nagusia hurrengoa da. Kontseilari ordeak Mendizabalek jasandako eraso poliziari garrantzia kentzen dio. Azaleko argazkian Bartzelonako model espetxea ageri da. Eskuinean berriaren izenburua dago. Konpaniz edo Puig Antitzen zeldak oroimenerako espazioa Bartzelonan. Hedabide euskaldunekin jarraituko dugu eta hau da Berri egunkarian duguna. Azaleko lehendabiziko argazkian 7 gradu berri nupen izenburua duen irudia ageri da eta hor nupa agertzen da. Beherago lerroburu nagusian, ertzain baten zigorra neurriz kanpokotzat jo du Jaurlaritzak. Bekaldean azaleko bigarren irudia agertzen da eta hor kirol kontuak ditugu. Alde batetik Lukas Egibar snowboard crosseko kirolariaren hitzak. Goian egoteko obsesioarekin entrenatu naiz. Urrea dut begiz joa. Bere ondoan Naia Kinkozez mendiko eskiatzailearen esaldia ageri da. Helburu bat da munduko kopan lehen 10 artean amaitzea. Eta azkenik, ezkerreko zutabean beste berri batzuk ditugu, lehendabizikoan Errepublikaren alde egingo du Mireia Boiak epailearen aurrean. Beherago zahar etxeetan ere plazera izan dadin. Eta azkenik bizigiro atalean, Astelenita bustialditik esnatu denean. Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goian ezkerrean, Amaia Izkoren hitzak. Oso sententzia garrantzitsua da. Espainian tortura existitu dela dio Estrasburgok. Eskuinean, irri zikloa heldu den astetik aurrera. Komedia bakarrizketak, magia eta antzerkia uztartuko dira oraingoan ere otsailaren 21etik martxoaren 27ra izanen den irri zikloan. Beherago ezkerrean jarraituz, krisiak gogor kolpatu ostean ordezkaritza sindikala gero eta indar handiagoa hartzen ari da. Eta azkenik Julio Soto eta Amets Arzaiuzen emanaldia ostegunean ingurumen heziketarako museoan. Egin dezagun aurrera aste honetako agendarekin. Gaur eta otsailaren 28 arte Iruñeako 20 taberna ezberdinetan ardoa eta hamburguesen ibilbidea egingo da, ekitaldi gastronomikoa. Gaur ere arratsaldeko 7:30 Burlatako Ezkabazabal plazan Lukas Daierberen atxiloketa eta erailketa egingo da inauterien ospakizunen barne. Gaur arratsaldeko 6etan Zibikanen ipuin kontalaria euskeraz, Gosokizko musuak izenburuarekin sarrera librea da. Ostegunean arratsaldeko 5etan eta gero arratsaldeko 7etan Pirritx, Porrotx eta Marimototx paiazoak ikuskizuna eskainiko dute. Borobilean izenburuarekin sarrerak 6 euro balio du. Ostegunean arratsaldeko 6:30etan ingurumen hezkuntzako museoan erakusketa baten inaugurazioa egingo da euskeraz. Pirinioetako bihotzera espedizioa izenburuarekin sarrera librea da. Ostegunean ere arratsaldeko 7:30etan kontzertua Jazz and Music Experience zikloaren barne. 3 errege hotelean izango da eta Amy Winehouse musikariari omenaldia egingo zaio. Zeroa oso lainotsu egongo da eta noiz behinka prezipitazioa egingo du. Goizean baliteke elurra pixko bat egitea oraindik orduak pasala, elurkotak gora egingo du eta arratsaldearen hasieran 1000 metro inguruan kokatuko da.
Mendebaldeko haizea ibiliko da, temperatura maksimoak nahikoa igoko dira. Asteazkenean zerua oso lainotsu edo estalita egongo da eta euria egingo du batez ere egunaren erdiko orduetan. Mendebaldeko haizea ibiliko da. Temperatura minimoak nabarmen edo asko igo eta maksimoak gutxi edo nahiko igoko dira. Albisteak ikusteko unea iritsi da eta burlatarekin hasiko gara. Martxoaren 1-tik 15-era arte umeak udalerriko udal haur eskolan aurre matrikulatzeko epea irekiko da. Berriozarren ere martxoaren 1-tik 15-era arte zabalik egonen da Berriozarko udalaren haur eskolan izena aurretik emateko epea. 2016 eta 2017 urteetan jaiotako haurrek eskatu dezakete, baita 2018 urtean jaiotakoak ere jaiotza maiatzaren 15 baino lehen izatea aurreikusten baldin bada. Ikasturtea hasi baino 16 aste lehenago. Argibideak eta eskabide orria jasotzeko Urtsintxa haur eskolara jo. Udaleko garbiketarako zerbitzu anitzetako peoia izateko, 2 lanpostu oposizio lehiaketa bidez betetzeko deialdia argitaratu da Berriozarren. Eskaerak aurkezteko epea irekita dagoeneko eta martxoaren 9-an itxiko da. Iruñarekin amaituko dugu eta Iruñean lehendabiziko berri hau dugu. Pasaden asteburuan udaltzaingoak 9 pertsona atxilotu zituen mozkorturik edota gidabaimenik gabe gidatzeagatik. Bestalde Iruñeako udalak tabernetan edota aisialdiko lokaletan ijitoek jasatzen duten arrazismoa eta bazterketaren aurka jarduteko konpromesua hartu du. Iruñeako alkateak Gazteluko plazan agertutako Erdi Aroko eraikinaren ondareak bisitatu ditu. Gainera, enparantzari izen ematen dion Gazteluaren zati bat dela egiaztatu eginda. Iruñearekin jarraituz, udalak Operación Triunfo telebista saioko irabazlea, Amaia Romero, zoriondu du eta Eurovision txapelketarako arrakasta handia izatea opa dio. Azkenik, Iruñean irri antzerki zikloak Nafarroako antzerki eskola irriz beteko du asteazkenero 6 hilabetetan zehar otsailaren 21-tik aurrera. Asteburu honetan inauteriak ospatzen egon gara eta Izaskun Artigasek larunbatean Iruñeatik egon zen inauteriak grabatzen eta hau da hartu zuena. Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat, denok bat eta batzuk gara ona, euskara bat mundu bat. Bihotzeko ekilibristak, zuirenzle optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Kontortzionistak, bailazoak, eskapistak, euripean ilusionistak, bidera atera gara, kultura atera gara, herri zeri garoko gara. Bat, izan bat, egin bat, batzuk eta bat, nik bat.
ilusionistak, ofizioz ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herriz herri igaroko gara. Espezialistak, biburuko aktivistak, bihotzaren ilusionistak, bidera atera gara, herriz herri ibiliko gara. Izan da, egin da, batzuk eta batzuk da, gero da, bat eta batzuk gara onara, ez gara bat mundu da. Izan da, egin da, batzuk eta batzuk da. Maite, seguimos. ¡Aurrera! Hizkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak. Kaixo, egunon, eta gehienean bastandarrai, egunon. Gaur edera kantuz, nola horrea irrantzuen, nola gaur izaintzen kantuz, torriara horren izenean, eta kantuz ari gara, eta hemen ibiliko gara ordu eta ordu terdi, eta gero bazkaltzera, eta...
Anitzanen
korrika, inon bazarete, egoten alzarete, hemendik aparte, bazinaroz hori, jakiten badute, guardian egiteko, urtuko zaituzte. Hey! La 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 la. Zurgin behar dire Iruñan esperientziarekin lanaldi osorako soldata lan hitzarmenaren araberako interesatu bidali kurrikulunak produkzionaabildua.baunold.es elbidera. Burdin egituren 2 soldatzaile behar dira Iruñan. Ikasketa, soldatzaile metalikoen lanbide heziketa, hitzarmenaren araberako soldata interesatu bidali kurrikulunak ofertas abildua.proseret.es elbidera. Telekomunikazio enpresa batek administrari laguntzailea behar du Iruñan lanaldi osorako ordutegi izatituan goizez eta arratsaldez. Kurrikuluna bidali montalbanteleko@gmail.com elbidera. Ilapaintzailea behar da Iruñan goizeko 9:00 arratsaldeko 6:00 lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali carolina@hmgasesores.es elbidera. Sukaldari laguntzailea esperientziarekin behar da Iruñan, ordutegia 11:00 4:00 eta 8:00 11:00. Kurrikuluna bidali comercial@hotelblancadenavarra.com elbidera. Berriobeitiko behi aziendategi batek langilea behar du astelenetik ostiralera 7:30 12:30 eta 3:00 6:00. Igandetan 7:30 11:30. Soldata ordina hilabetean 1.300 euro. Kurrikuluna bidali teknologo312@gmail.com elbidera. Batxiller mailako matematika, fisika, kimika irakaslea behar da. Iruñan astelenetik ostiralera arratsaldez. Kurrikuluna bidali info.prisma@gmail.com elbidera. Bingo esataria behar da Iruñan lanaldi osorako. Kurrikuluna bidali sagrario.anguiano@gmail.com
asaudicon.com elbidera. Bi arran saltzaile behar dira Iruñan, beharrezkoa da gutxienez 2 urteko esperientzia horrelako lanetan. Lanaldi osorako lan hitzarmen araberako soldata. Kurrikuluna bidali belagutxeliza@hotmail.com elbidera. Garbitasunarako 2 langile behar dira Zizurren. Ordutegia langile batena goizeko 7tik 4etara, bestearena arratsaldeko 5etatik 11etara. Kurrikuluna bidali plazaror@eulen.com elbidera. 2 fisioterapeuta behar dire Iruñan, disiplina anitzetako lan taldean aritzeko. Kurrikuluna bidali personpamplo@gmail.com elbidera. Erizaina behar da Iruñan, asteburuetarako goizez edo arratsaldez aritzeko. Kurrikuluna bidali trabajaconosotros@soleraasistencial.es elbidera. Administrazioa arduraduna behar da Noainen, lokalen alokairuren kudeaketarako. Astean 10 ordu, soldata 400 euro gehi komisioa. Kurrikuluna bidali manoloalonsodon@yahoo.es elbidera. Garbitasun lanetarako persona bat behar da Tarrabian goizez egunean 4 ordu. Kurrikuluna bidali info@limpiezasengar.es elbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com elbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben.